hemen igual. Eta hementxe jarraitzen dugu, esan bezala Dorletako amasaria ikusten, Eta hementxe jarraitzen dugu, esan bezala Dorletako amasaria ikusten, hirukote bat joan zaigu aurretik, hortxe 27 dortsalarekin Alex Diaz, Nekoitz Azparren, eta Bake taldeko txirrindularia gerturatzerik daukagun ere bai bere dorsala ikusteko, hirukote hau baita momentu honetan, kasuz eta atzetik beste bi txirrindulari, Laboral Kutxako beste bi txirrindulari ailegatu direlako, esan baitizuegu, aurrekaldean talde handia zegoela, lehendabiziko igoera honetan, eta apurka-apurka zatitzen eta apurtzen joan den taldea izan dugula. Hortxe 69 dorsala ere bai ikusten dugu, kasu honetan Aitor Agirre da bera, eta apurka ere bai boskote bat osatzen ari da lasterketa buru horretan. Gogoratu gaurko ibilbideak murrizketak izan dituela, 80 kilometroko lasterketa laburra geratu da haiendako, eta esan bezala gaur txirrindulariek iaia juvenil mailako lasterketa edo behintzat distantzia izanen dute aurretik. Hortxe, bada ikusten dugunez, bi Laboral Kutxa, Bake taldeko beste korridore bat, hiru Laboral Kutxa, une honetan lasterketa burua, Euskadi Fundazioko txirrindulariak beraz hortxe, lehendabiziko postu haietan, iesa bilatzen gaurko Dorleta ama sari honetan, sari nagusi honetan gogoratu, pasaden urtean Ailetz Lasak Laboral Kutxako txirrindulariak irabazi zuela lasterketa, eta gaur bere taldekideak ere bai, ari direla hemen behintzat erritmoa markatzen lehendabiziko kilometro hauetan. Goizeko 10etan irten dira, eta aurretik erran bezala 80 kilometroko ibilbidea zeukaten txirrindulariek, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, lasterketa buruaren irudiak, eta hortxe txirrindulari hauek boskote honetan diren txirrindulariak ikus ditzakegu. Nikolas Alustiza da, Laboral Kutxako beste korridorea, beste txirrindularia boskote honetan sartu dena, orain maldan bera, erran bezala gaurkoan Gatzagako gaina izanen baitute gaurko mendaterik garrantzitsuena, bakizue gainera mendaterdian bukatuko dela gaurko lasterketa, gaurko Dorleta amasaria, hain zuzen
lehendakari ligaskan edo kopan nagusinetako bat, ohikoetako bat, eta ikusten ari garen moduan, boskote bat aurrekaldean, lehendabiziko kilometro hauetan, kilometroak eginez aurrera, eta boskote horretan Laboral Kutxako txirrindulariak nagusi, 3 sartu baitituzte, hortxe Aitor Agirre, Nikolas Alustiza ikuse ditzazkegu besteak beste. Hortxe, esan bezala gaur, txirrindulariak.com agerkari honetan, zuzeneko kontakizuna egiten saiatzen ari gara, badakizue entxegu guztietan bezala akats teknikoak edo arazo teknikoak izan daitezkela, izan ere estaldura arazoak beti Gipuzkoako orografian zailak zailtzen baitute gure lana, baina saiatuko gara pasio guztia zuei helarazten, interes guztia, eta hortxe une honetan, horixe bera, une honetan esan bezala, lasterketa burua maldan bera ikusten dugu. Esan dizuegun bezala, zuzeneko emakizunaz gain, bestelako edukiak prestatu dizkizuegu, elkarrizketak egin baititugu irteera postu horretan, eta gaurko beste protagonista batekin solastu gara. Joseba López, Espainiako txapelduna, Rural Kutxako txirrindularia, eta aipaturiko talde horretan, aurrera joandako talde horretan, zijoan txirrindularia. Haren hitzak adituko ditugu jarraian. Joseba López Cajarrual alea taldeko txirrindularia, Espainiako txapelduna, gaur Gatzagoko karreran presente, talde indartsua dakazue gaurko lasterketarako, beraz, seguro, egurra mateko etorri zaretela. Bai, hori da ideia, hasierako ideia, talde gogorra, talde indartsu ekarri dugu, eta ideia da lasterketa gogorra egitea. Lasterketa moztu indute, azkenean 80 kilometro, 70 kilometro inguru izango dira, beraz zehar aldatuko da, distantzia hain laburrean, oso esplosiboa izango da lasterketa. Bai, erritmo bizia izango da, eta lasterketa esplosiboa izango da hori da. Nola eramaten duzu maiota? Maiot honek pisu handiago aldauka? Azkenean normal da maiota, baina, bai, azkenean pelotoian vigilatuago zaude, baina, ez dakit, ni normal da maiota. Sortean. Ni esker. Mikel Retegi, Lizarra taldeko txirrindularia, aspaldiko partez, Euskal Herrian lehiatzen, zenituen gogoak seguro berriz ere hemen lehiatzeko, gaurkoa laburra izango da, baina zuretzat berezia berri ere Euskal Herrian lehiatzeko. Bai, oso polita da hemen lasterketak egitea, errepide ezagunetan, hainbeste lasterketa hemen eginda. Eta gogoak nituen lasterketetara bueltatzeko eta gehiago hemen Euskadin. Zer modu zaude? Zer forma momentuan zaude, hainbeste hilabetetak gehiago lehiatu gabe? Nahiko zailtasunak izan ditugu bueltatzeko klabikula utxinuenetik, eta zalantzekin, ez dakit oraindik gorputzak nola erantzungo duen, eta hemen probatzera. Sortean. Mi esker. Alex Diaz, taldeko txirrindularia, gaur Gatzagoko lasterketan bueltan zaudela lehiaketan, hainbat aste eta gero, buelta gogorra izango da, baina goguekin seguroia, ez? Bai, kasi eta korritu gabe onda gero, oso gogorra ingo da, ez? Gaina ematen duenez, karrera motzago izango da, eta orduan azkarago jongo da, eta zehose gehiago kostauko zait. Lasterketan sartza, hori. Helburu handiak dituzu aurretik, Madrilgo itzuli aurrengo astean lehiatuko dela, beraz gaurko lasterketa aprobetxatuko duzue forman jartzeko eta puntu hori hartzeko, ez? Bai, hori da, kompetizion pixkanaka berriro hasteko eta hori, gure aukera baliatuko ditugu. Sorte hona desu. Eskerrik asko, zuei.
Hortxe elkarrizketak, irteeran haiekin solasteko aukera izan dugulako, Mikel Retegi aditu duzuel, izarte taldeko txirrindularia, baita ere Alex Diaz, bake taldeko txirrindularia, hain zuzen oraintxe bertan iesaldian dijoan txirrindularietako bat, izan ere boskote bat daukagu lasterketa buruan, oraintxe ez daukago zuzeneko irudi
Hementxe gara berriz ere ikusentzuleok, txirrindularitza zaleok, badakizue Dorleta sari nagusia bizitzen ari galera, afizionatu mailakoa, une honetan atzetik datozen Iker Trigo, Gomur Kantabria taldekoa eta Xabier Berasategi ikusten genituen, Laboral Kutxako txirrindularia, aurrek aldetik beste txirrindulari talde bat daukagu, hortxe ikusten dugu, besteak beste, Espainiako txapelduna Joseba López, baita ere Abel Balderstone, eta beste hainbat txirrindulari, joaten direnak une honetan, lasterketa buru horretan Dylan Wesley ere bai ikusten dugu, Lizarte taldeko txirrindularia, eta Eatelkoko ere bai zein den ikusterik ote dugun. Esan bezala, gaur 80 kilometroko ibilbidea egin beharko dute, hortxe daukagu Telkoko txirrindularia, bera Jose Marin da, hain zuzen, 134 zenbakiarekin, eta horiek osatzen dute une honetan laukotea, lasterketa buruko laukote hortxe atzera begira, kotxeari deika Joseba López, Espainiako txapelduna, Kaja Rural taldeko txirrindularia, eta atzetik sartu dira dagoeneko Iker Trigo eta Xabier Berasategi. Beraz, taldea haunditu egin dute, eta hortxe daukagu lasterketa burua. Atzetik iritsi diren bi txirrindulari hauekin, haunditu egin zaigu lasterketa burua, eta une honetan sei txirrindularik osatzen dute. Hortxe daukagu, 189 garren dorsala, bera da Samuel Fernández, 189arekin, baita ere ikusten dugu 112arekin errandugun moduan Dylan Wesley, Lizarte taldeko txirrindularia, eta atzetik sartu diren Iker Trigo, Xabier Berasategi, Joseba López bera ere bai, Espainiako txapelduna guztiak horre bilduta, dagoeneko lasterketa buruan, orain ordeka lasaiago, Rural Kutxako kotxeak aurrera egin du, hortxe ura behar dutelako, gaur ezinbestekoa da ongi hidratatzea, gogoratu beroaldi erdian gaudela, eta naiz eta goiz parte honetan Gipuzko aldean oraindikan ere sobera ez berotu, egun hauek gogorrak izaten ari dira, hortxe talde lana, ikusten ari garen moduan, bata besteari elkarri botila pasatzen Samuel Fernández eta Joseba Lópezen artean, eta talde guztia ikusteko aukera daukagu. Iker Trigo momentu honetan erreleboa ematen, talde honetan motorrak orain aurrera egiten du, horrek erakutsi nahiko digu, ez zela, lasterketa burua esan baitizuegu, oso zatikatua zegoela, Gatzagako lehendabiziko igoeraren ostean lasterketa, beraz ikus dezagun zein edo nortzuk dauden, une honetan lasterketa buruan pixko bat galdu baikara, estaldura arazoak izan baititugu, Gipuzkoako orografia zail honekin, eta orain ea ongi kokatzen ditugun txirrindulari guztiak, izan ere ikusi dugu, Joseba Lópezen taldea pixko bat atzerago zetorrela, eta hemen orain bai, badaukagu lasterketa burua. Bai, orain bai, Abel Balderstone da lasterketa burua, Rural Kutxako txirrindularia, ikusten dugu hortxe, 181 dortsalarekin, eta maillot urdina jantzita, hortxe orain bai bakarrik joan dela, orain ulertzen dugu, zergatik bere taldekideek ez zuten erreleborik ematen atzeko talde horretan, izan ere Rural Kutxako, Kaja Ruraleko txirrindularia bakarrik dijoa une honetan lasterketa buruan. Beraz, hau izan daiteke eguneko protagonista nagusienetako bat, orain ordekan, hurrengo igoeraren bila, badakigu Gipuzkoan ordeka esatea gauza zaila dela, izan ere lurralde ez oso laua baita Gipuzkoa, eta behin da berriz topatuko dituzte aldapak beren bidean. Esan bezala, Abel Balderstone momentu honetan lasterketa buruan ikusten ari zarete zuen irudietan, sendo eta aurrera, hortxe Rural Kutxako txirrindulariak bere bidea egiten atzetik seikote bat dator, tartean Iker Trigo, Xabier Berasategi, eta Telko taldeko 134 garren dorsala, Jose Marin besteak beste, eta baita nola ez taldekideak dituen, Abel Balderstonek taldekide dituen Joseba López eta Samuel Fernández. Hortxe momentu honetan lasterketaren egoera, lasterketa buruan txirrindulari bat bakarrik, iesean, Abel Balderstone maillot urdina jantzita, eta atzetik boskote seikote bat
beraren bila, tartean gogoratu bere bi taldekide dituela Balderstonek. Hortxe, tarteko helmugatik pasatzen, une honetan lasterketa burua, gogoratu, gaur ibilbide laburragoa egin beharko dutela txirrindulariek, murrizketa txikiak izan bait ditu ibilbideak, 80 kilometroko juveniletako distantziako lasterketan geratu baita gaurko lehia, eta hortxe probestu dute arrapaladan ateratzeko erritmo bizian, eta ikusi dugun moduan lehendabiziko ordu betean sortu da, dagoeneko protagonista daukagun iesaldia, hortxe txirrindulari asko, iaia talde guztietako kideak bai zeuden, eta orain Abel Baldeston, Rural Kutxako txirrindularia joan da aurrekaldera. Ea irudiak gaurkotzen ditugun, baita ere jakiteko zen olako tartearekin ari den lehiatzen Rural Kutxako txirrindularia, atzera begira ikusten genuen, baino lehen 30-40 segunduko tartea bazeukala ikusten genuen, eta esaten genuen moduan bere taldekideak ez ziren lanean ari atzekaldeko taldetxo horretan bai ordea, Iker Trigo, Gomur Kantabriako taldekidea, edota Xabier Berasategi, atzetik baitzeto zen txirrindulari guzti horiek. Zeneko irudiak, ea laster berreskuratzen dugun estaldura, erran baitugu gaur saiakera egiten ari garela, entxegu nagusia egiten ari baikara hemen txirrindulariak.com zuen atari honetan, agerkari honetan, dagoeneko klasiko bat eta beharrezko bat egin dela Euskal Herri mailako txirrindularitzaz gozatzeko, gaur entxegua berezia streaming bidez, Dorletako amasaria ikusteko aukera genuen, lehendakari txapelketako saioa edo lehiaketa gaurkoa, eta esan bezala entxegu guztietan moduan gaur moldatzen ari gara, arazo tekniko guztiak eta ñabardura tekniko guztiak. Ezan bezala, momentu Abel Baldeston, Rural Kutxako txirrindularia lasterketa buruan, atzetik boskote bat dauka, Iker Trigo, Xabier Berasategi, Samuel Fernández, eta baita Joseba López dituela, eta baita Jose Marin telko taldeko txirrindularia. Hortxe berriz ere, zuzeneko irudiak, lanean tropele horretan, taldetxo horretan Laboral Kutxako txirrindulariak ikus ditzazkegu, ozta, ikusten ditugu irukide momentu ze atzetik datorren talde horretan lanean, Abel Baldestonen iesa bertan bera botatzeko, berriz ere joan zaizkigu irudiak, baina saiatuko gara berehala berreskuratzen, hortxe ikus baititzazkegu, Laboral Kutxako txirrindulariak lanean izan ere gogoratu, haiek ere bai pasaden urtean lortutako garaipena defendatzera etorri baitira, Dorletako sari honetara, Ailetz Lasa gailendu baitzen, pasaden urteko sari horretan, gogoratu koronavirusa zela eta helmuga tartea ezen herrian bertan jarri, aukera izatea espero dugu hemen txirrindulariak.com zuen webgune honetan gaur estreinakoz, zuzeneko kontakizuna egiten ari baikara. Abel Baldeston lasterketa buruan, baina kasu atzetik eta tiraka Xabier Berasategi, Laboral Kutxako txirrindularia ikusten bai genuen, eta hortxe talde haundixka osatu da lasterketa buruaren bila dijoana, une honetan ikus dezakegun moduan. Hortxe talde aitziz, Alex Diaz, bake taldeko txirrindularia, harekin solasteko aukera izan dugu, lasterketa horretik, entzun ditugu bere hitzak eta ikusten dugu, orain taldea itxiz, ikusten ditugu hortxe txirrindulariak, Beñato Naindia ere bai ikusten dugu, baita ere Samuel Fernández Rural Kutxako txirrindularia, edota Aitor Agirre, Laboral Kutxakoa, ere bai ikus dezakegu, atzetik handatorren, talde honen atzekaldean hain zuzen, gaur Laboral Kutxako txirrindulariek hartu dute ardurarik nagusiena iesaldia bertan bera botatzeko, Xabier Berasategi ere bai ikus dezakegu bertan,
eta Telko taldeko Jose Marin ere bai ikus dezakegu talde horretan borrokan tartekatuta, bi Rural Kutxa, bi Caja Rural, Samuel Fernández eta Joseba López Espainiako txapelduna, haiek ez dut erreleborik eman beharko aurrekaldean taldekidea bai daukate hortxe. Bake taldeko bi txirrindulariak isten, atzekaldeko talde hau, eta Vale, tírame tara. bai. Bada hortxe, zuzeneko irudiak berriz ere, izan ere akatxe teknikoak edo estaldura arazoak izan ditugunez, ezin izan dugu gozatu Abel Balderstonen garaipenarekin, bera ailegatu da lehendabiziko Dorletako Ama Birjinaren sari honetan helmugara,
atzetik Rural Kutxako bere taldekideak mugitu dira, eta orain apurka denak helmugaratzen ikusten ditugu, hortxe gaurko 80 kilometrotako lasterketa labur honen ostean Baldeston izan da nagusi, ikusi dugu, hasiera batean talde oso handi bat joan da aurrekaldean, tartean zen Baldeston bera, baita ere Joseba López Espainiko txapelduna, edota Samuel Fernández bere taldekidea, baina Baldestonek aurrera egin du, bakarrik pedalkolpe ederrak egin ditu ordeka tartean, eta azkeneko igoera honetan eutsi dio bere tarteari, eta ikusi dugun moduan, bakarrik ailegatu da helmugara, besoak altzatzeko adina denborarekin, eta atzetik zetorren taldearen aurretik, beraz horrela amaitu da gaurko sari hau, gure ensegua hau ere bai, eta aurrerantzean ere bai gozatzeri dugun lasterketa hauekin. Abel Baldeston izan da beraz irabazlea, eta gaur gainera ospakizun bikoitza eginen du Rural Kutxa taldeak, Caja Rural taldeko Samuel Fernández izan baita bigarrena, ikusi dugu, irudi batzuetan hortxe aurrera egiten saiatzen, aurrera egiten iesaldia edo erasoa jo baitio bertan atzetik zetorren taldeari, eta horrenen bestez lortu du bigarren postuan sartzea. Abel Baldeston irabazle, Samuel Fernández bigarrena, eta orain apurka txantxaka iristen ari dira bestelako txirrindulariak, lasterketa laburra izan den arren erritmoa bizia izan da hasieratik, beroak ere bai eragina izan du gaurko lasterketa honetan, eta orain esan bezala txantxaka beste txirrindulariak iristen ari direlako. Honen bestez bukatzen da. Honen bestez agurtuko zaituztegu ikusentzuleak, txirrindularitza zaleak, aurrerantzean elkarrekin egoteko aukera gehiago izaten dugun, txirrindulariak.com webgunean badakizue, atarian txirrindularitzari buruzko bideo eta informazio guztia daukazuela. Eskerrik asko guztiei.